Barkatu, ei! Ez naiz ausartuko esaten zehazki zertan datza, baina indarkeria motaren bat gertatu dela argi dago, nire ustez. Nire ustez bortxatuko dio. Nik ez nago guztiz ados. Nik uste du gizonezkoarena diskriminazio handia dagoela gaur egun izaten. Nire ustez bortxatuko du. Bideoa ikusita hau ez du ondo bukatuko. Ei, lasai. Txaketa hori zaizu. Ez nuen espero. Ez genuen arrazoirik. Ja, egia da. Bide honekin ikusi ezakegu gizonen ditugun estereotipoak eta gizon guztiak ez direla beti bortxatzaileak izan behar. Bai, guztiz ados nago Mariarekin.